Zirar finaren pare da pilotaria, korpitza sano eta zoardi begia, serkatzen du leialki plazan jokatzia, gure eskualerria gorala idatzia, zeruko jinko jauna Güta zorizite, pilotarien biltzararen, zirazite jabe. Jokatu gabe eta guekin txartu gabe eta zer gabe, gea, duda baldin badago, kanpoko jendiek zein behar du. Kanpoko jendiekin ere. Posta gaitu, gizona Sí, alde jau da guai. Oi bai. Mucho, ondo. Ona, erra hi. Joe, politia egun hoi. Airea. Oida, pizkalo. Aire. Ondo. Oida, ondo. Ona. Zerro gaita mabosteko xisa. Xisa ona. Ba. Aires. Mucho. A ver, pato. Prueba da. Ona. Xisa. Dios, baina jo alegamo. Oso ondo. Oso ondo. Al revés, Gora. Sakiak amaboz. Erestuak esperantza. Loratu imerdik jo, itxutzeko. Eman! Segi! Oidu! Bote ona. Balta! Kampuan! Jokua! Gizakiak gizaki denetik biribila den zerbaitekin jokatu izan du. Harriz, ezurrez, egurrez naiz beste edozein materialez egindako pilotekin. Lehenengo aztarnak hebraitar eta egiptoarren garaikoak dira. Tebasen aurkitutako palmondo ostorriz egindako pilota hau eta grabatu hause dira erakusgarririk argienak. Grekoek ariketarekin lortzen zuten edertasun fisikoa. Pilota jokoa zen ariketa horietako bat. Erromatarrek greziarrengandik hartu zuten pilota jokoa. 16. mendean Frantzian eskuarekin jokatzeari utzi eta raketarekin jokatzen hasi ziren. Euskal Herrian eskuz jokatzen jarraitu genuen, pilota soroetan bote luzean. Pilota soroak artzainen eta ikazkinen jokaleku naturalak ziren. Oiartzunen pilota soro ugari zen garai batean. Pilota sorua bezala, ni dakidanik ezagutzen ditut 3. Baina gero badira baita ere plazak deritzen zaiotena. Ze diferentzia dago pilota sorua eta plazan artean? Pilota sorua jokatzen dela belar gainean eta plaza jokatzen dela lur gainean. Orduan, pilota soruak daude zaldingua, zariakua eta sorondokua. Eta gero plazak daude Aritxulegin, Eskaxen, Zuaznabarren eta Kalia, deitzen duguna Kalia, goiko plaza. Goiko plazan egundoko desafioak izaten ziren. 1648 urteko ordenantzek diote debekatuta zegoela pilotan jokatzea mezagaraian. Oiartzuar pilotari ospetsuek maiz jokatzen zuten beste herrietan. 1720 urtean, Hernanin, Gipuzkoa eta Nafarroa lehiatu ziren. Bai, badirudi lehenengo partidutakoa bintzatola dokumentatuta dagona, Gipuzkoaren eta Nafarren arteko partidu bat izan zela Hernanin, 1720an. Sekulako jende pila bilumentzen. Jendia Zumar eta Iota antxe zintzilik eta partidu bukatu bat, ez mentzen inor muitu urain handik. Eta hola Nafarra bintzat irabazten, 10 eta 6 joku, 11 zela uste dut, eta behitzat ja Naparrak mandatariak bialeia, abisua, irabazi zutela eta bar. Mion hor,
Herribera izeneko Oiartzuarrak galai pelota gaztiak hartu du sakia, eta hemen Jesus batin 11 zuzenin, eta hola 6 hemen zuten partidua. Eta garai hartan, oan bezalaxe, bertsolariek kronista lanak egiten zituzten, eta ederki gorde dira gaur egun arte, oandikan, bertsotan, Oiartzuarraren azaina hura, ez? Eta bertsoiek kantatuko ditugu ondoren. 10 jokuta 6 zeudenian, Herriberaren kopeta, bazirudien bazekarrela, elurrarekin tormenta, Elizaraino sakatzen zeban, 8 ontzako pilota. Goiko plaza txiki geratu zen nonbait, eta Oiartzuarrek beheko plaza eraikitzea erabaki zuten. Oiartzuarrek pilotarako zuten zaletasuna asetuko zuen eraikuntza 1759an gauzatzen hasi zen. Oztopoak oztopo, urtebetean jaso zuten. Naiz eta laguntzarikan ez izan, udalaren artetikan, auzolanean hasi ziren plaza berria egiten, beko plaza. Harriak ekarri zituzten Jaizkibeltikan, gabarra batean ekartzen zituzten Altzibarreraino, eta gero Altzibartikan, beko plazaino, banda jarri zuten eta txistulaiak jotzen zuten, hango hain lan neketsua pixkat arintzeko, 3.311 herria kostatu zen, beko plaza bukatu zen, eta izan du zen, inguruko lehenengo plaza losa izan duzuena lurrean. Oiartzungo beko plaza oso garrantzitsua izan zen 18 eta 19. mendeetan. On Manuel Lekuonak pilotaren unibertsitatetzat jo zuen beko plaza zarra. Bertan trebatu ziren garaiko pelotaririk onenak. Indart, Urtsale, Otarre, Zarpa, Meltxor, Ramon Indart sakatzailerik onena izan zen eskuz. Bai, egia da, behin plaza estrenatu ondoren, 1750 urtea ziren. Oiartzungo plazak izugarrizko garrantzia hartu zuela, eta bertatik pasa zirela garaiko pelotarik famosuenetarikoak, alegia Perkainbia ere bai. Izugarrizko apostu xelebria egiten ziren, partida hundik bai, eta oso serioak, batzutan klandestinoak ere.